Gure familian, norbait jaiotzen den bakoitzean, zuhaitz bat landatzeko ohitura dugu. Etxeko bakoitza, gurekin batera azten den arbola bati lotua dago. Gurasoekin kezkautana. Zuza, baserrian geratuko zara da. Aita nola hartu di? Buen dik ez dut zen. Etxetuta zaude, eserri zara. Acerquéis al cine a partir del 16 de octubre a ver a Mama, porque bueno, creo que vais a disfrutar de ella y es, la vais a encontrar cercana seguro. Bueno, animatzen zaituzte denoi urriak 16tik aurrera zinetara a Mama ikustera joatia. Eskerrik asko. Ikutan abidaria.